Antzina munduaren zati handi bat Erromatar inperioaren menpe zegoenean, Irun gure hiria Oiaso izenez ezagutzen zen, eta zonaldeko erreferentziazko hiria zen. Gaur egun gure jatorriari buruz zerbait gehiago dakigu. Oiaso museoak hain zuzen garai hartako aztarna arkeologikoak erakusten ditu. Museoaren helburua inguruko ondare arkeologikoa ezagutaraztea da, baita Bizkaiko golkoaren erromanizazioaren inguruko ezagutza eta edapen lanaren ardatz izatea ere. Museoak etengabeko erakusketak dauzka, jarduera ezberdinak eta hezkuntza eskaintza handi bat. Museoak 3 erakusketa iraunkor ditu. Erromatarrak iritsi baino lehen Oiason bizi zirenei buruzkoa, portua deritzon gela, alegia kai erromatarrarekin eta bertako jarduerarekin lotura duten oiektuak erakusten dituena, eta Oiaso gela non hainbat aztarna arkeologiko eta egunero erabiltzen ziren tresnak ikusgai baitiren. Honela, hobe uler daiteke Oiasok antzina izan zuen garrantzia. Museoaren jarduerari dagokionez, aldi baterako egiten diren erakusketak nabarmentzekoak dira. Ikastaroak, kongresuak, hitzaldiak eta aisialdi zein kultur ekintza ezberdinak. Gainera, museoak hezkuntza eskaintza zabala du tartean, bisita gidatuak, tailerrak, ibilbide arkeologikoak eta asteburuko tailerrak.